Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko ditugu kombinazioak, aldakuntzak eta permutazioak. Kombinazioak, permutazioak eta aldakuntzek egiten dutena da multzo bateko elementu batzuk hartuta, elementu hoiekin osa daitezkeen azpimultzoen kopurua kalkulatzen dute. Adibidez, lehenengo ikusiko dugu kombinazioak. Kombinazioetan, multzo horretako elementuak ezin dira errepikatu eta multzoien ordenak ez du garrantziarik, bai? Adibidez, zenbat primitima kombinazio egin daitezke 59 zenbakiekin. Bueno, guk ditugu 59 zenbakiak eta badakigu primitiba batean kombinazioak direla 6 elementukoak. Hau da, azpimultzoak izango dira 6 elementukoak. Kombinazio bat izan daiteke adibidez 4 bat, 19, 24, 13, 17, beste bat izan daiteke dakit 2, 6, 13, 10, 37, 59, osea daude milioika kombinazio, bai? Eta ikusten dezutenez, azpimultzo bakoitza, hau da, 4 bat, 19, 24, 13, 17, da azpimultzo bakarra, hau da, hemen ordena aldatzen badegu ez du garrantziarik, berdina izango da azpimultzo hori, bai? Primitiba batean. Beraz, erabiliko dugu kombinazioak. Eta kombinazioak erabiltzen da horrelako formula bat, bai? KNM, ikustezu goian M, eta behian M, hau da, zenbaki kombinatorioa. Hau da, zenbaki kombinatorio bat da N faktorial zati M faktorial, eta bien arteko kenketa, N ken M faktorial, bai? N da elementu kopurua, bai? Eta M da azpimultzo bakoitzaren elementu kopurua, bai? Primitiban 59 elementu ditugu guztira, kombinatzeko, beraz, N da 59. Eta gu osatu behar dugu 6 elementuko azpimultzoak, beraz, M izango da 6. Egiten badugu zenbaki kombinatorioa 59 eta 6 artean, ikuste zute goian 59 jarriko du faktorial, behian 6 faktorial, eta bien arteko kenketa faktorial bezala behian ere jarriko dugu. Beraz, kalkulatuko dugu. 59 faktorial da 59, bider 48, 47, 48, 42 faktorial, adibidez, bai? Zergatik jarritzen dugu 43 faktorial, simplifikatzeko bekoarekin, bai? 43 bekoarekin, bai? Eta 6 faktorial da, 6 bider 5, bider 4, bider 3, bider 2, bider 1, bai? Bi hauek simplifikatuta, biderkatzen badugu guzti hau, ateratzen zaigu horrelako zenbaki erraldoi bat. Eta 6 faktorial da, hau da, 6 bider 5, bider 4, bider 3, bider 1 da, 6 da, 20. Beraz, izango ditugu, egiten badugu zatiketa hau, azkenan ditugu 13.993.816 kombinazio desberdin, bai? Primitiba bat asmatzeko. Beste bat, kombinazio bat ez bada, izan daiteke aldakuntza bat, bai? Kasu honetan, kombinazioetan ikusi dugu ordenak ez duela garrantzirik, baina aldakuntzetan bai. Hemen ja ordenak garrantzia du. Eta gainera, elementuak ezin dira errepikatu. Bai? Kombinazioetan bezala, ezin dira errepikatu. Azpimultzo bakoitzan. Adibidez. Zenbat modu desberdinetan, osa daitezke 4 atleten podiuna. Bai? Kasu honetan, podiunak dauke 3 posizio. Bai? Lehenengoa, bigarrena eta 3. Bai? Baldin baditugu 4 atleta, pues izan daiteke lehenengo postuan 4. atleta, bigarren postuan lehenengo atleta, eta 3. postuan 2. atleta, bai? Hau, ez da, desberdina da esatea honekin.
lehenengoa da bigarren aldeta, bigarrena laugarren aldeta, eta hirugarrena lehenengo aldeta, bai? Elementu berdinak erabiltzen ditu, baina hemen ordena garrantzia du. Beraz, ja ez da kombinazio bat, izango da aldakuntza bat, bai? Edo permutazio bat, baina aldakuntzan ez dira elementu guztiak erabiltzen. Bueno, ikusten bazute, kombinazio guztiak egiten baditugu, bai? Bai, podium batean, nola gera daitezken lau atleta horiek podium batean ikusten dugu, aterako zaizkigula, borrelako, 24, bai? Buruz egiten badugu, bai? Ikusten badugu. Baina horretarako erabiltzen da formula bat, bai? Formula bat erabiltzen da, eta izango da n faktorial zati m ken n faktorial, bai? Goian jarriko dugu lau faktorial, eta behian m ken n, m da lau atleta horiek, eta hiru da azpimultzo bakoitzarekin dauden elementu kopurua, hiru, bai? Lau faktorial da lau bider hiru bider bi bider bat, eta lauken hiru da bat faktorial. Bai, egiten badugu zatiketa, bueno, biderketa hau, lau bider hiru bider bi bider bat da 24, zati bat, 24. Atera zaigu, hemen, hasieran, irudikatu ditugun kopuruak, azpimultzuen kopuruak, bai, 24ak. Bai? Orduan, hori da aldakuntza bat. Aldiz, ordenak garrantzia badu, aldakuntzetan bezala, baina erabiltzen baditugu azpimultzo bakoitzean elementu guztiak, orduan permutazio bat izango da, bai? Hemen argi dago elementuak ezin direla errepikatu. Adibidez, zenbat modu desberdinetan, eser daitezke, 3 lagun, 3 aulkitan, bai? Ikusten dugu elementuak ditugu 3 lagunak. Eta ditugu 3 aulki, beraz, elementu kopurua eta azpimultzo bakoitzaren elementu kopurua berdina izango da. Modu bat nola eserreko dira? Lehenengo laguna lehenengo eserlekuan, bigarren laguna bigarren eserlekuan, eta hirugarren laguna hirugarren eserlekuan. Beste modu bat, hirugarren laguna lehenengo eserlekuan, bigarren laguna bigarren eserlekuan, eta lehenengo laguna hirugarren eserlekuan. Ikusten dugunez, elementuak berdina dira, baina ez da berdina horrela esertzea eta horrela esertzea, bai? Beraz, permutazio bat daukagu, eta ikusten badugu ateratzen dira 6 kombinazio desberdin, bai? Baina horretarako dago formula berezi bat, dela P azpi n berdin n faktorial, bai? Oso erreza da, bakarrik jarri behar dugu elementu kopurua. P3 da 3 faktorial, 3 bider bi, bider bat, berdin 6. Hemen egin ditugun kombinazio guztiak buruz. Azkenik, permutazio bada aldakuntza bat, bai? Hau da, 3 elementu eta azpimultzoak ditu 3 elementu, bai? Orduan izango litzateke permutazio bat. Eta bukatzeko izan ditazkegu errepikatuzko aldakuntzak deitzen direnak. Hemen ordenak ere garrantzia du, baina, kasu honetan, elementuak errepikatu daitezke. Beste hiruetan elementuak ezin ziran errepikatu, baina hemen bai. Kasu honetan, zenbat kiniela desberdin egin daitezke, 15 partidukin, bai? Badakigu partidu bakoitzen daitezkela, etxekoak irabazten badu bat, enpatatzen badute isa, eta irabazten badu kanpoko taldeak da 2 bat, bai? Orduan, azpimultzo bakoitzak izango dira 15 elementukoak, bai? Eta kasu honetan erabiltzen ditugu elementuak dira bat, isa eta 2, bai? Orduan, kombinazio bat izan daiteke bat, isa, 2, bat, isa, bat, horrela milioika kombinazio, bai? Eta ikusten dezutenez hemen elementuak errepikatu egiten dira. Bata errepikatzen da, 2 ere bai, isa ere bai, bale? Orduan da errepikatuzko aldakuntza bat. Gainera, ordena garrantzia du, bai? Argi dago.
Orduan erabiltzen da horrelako formula bat. N ber M. Errepikatuzko aldakuntza N eta M artean, N ber M. Zenbat elementu erabiltzen ditugu? Bat, isa eta bi dira 3 elementu. Eta azpimultzo bakoitza, hau da, kombinazio bakoitzan daude 15 zeinu edo. Orduan, ber 15. Aterako zaigu 14.348.907 kombinazio desberdin. Ikusten dezutenez, primitiba bat asmatzea, errezagoa da pixkat, kiniela bat asmatzea baino. Bale? Bueno, hau da, kombinazioak, aldakuntzak eta permutazioei buruz jakin behar dezutena.